Aitaren eta Senaren eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzan nirtasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure bekatuak barkaturik eraman gantzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitu, jaiko jauna, zure intzarako eta gizaki guztia salbatzeko, zure semea betireko apaiz nagusi ezan duzu. Egizun hark bere sakramentuen zerbitzari eta zabaltzaile izateko aukera dituenek hartutako zerbitzua zintzo bete dezatela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filipotarrei, senideok, testigu dut jainkoa, zeinen kristau maitasun handiz maite zaituztedan, eta hau da nire otoitza, gero eta handiago egin dadila zuen maitasun elkartea, ezagutze sakon eta erabateko zentzunean, onena aukera dezazuen, horrela, garbi, eta esankizunik gabe iritsiko zerate Kristoren egunera, zintzotasun emaitzez beterik, Kristo Jesusen bitartez, jainkoaren eintza eta gorespenerako, jaunak esana. Kanta jaunari, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldietan Jesusek begiak zerura jaso eta horrela egin zuen otoitz. Aita guztiz santu, ez dizut hauengatik bakarrik eskatzen, baita hauen hitzari esker, nigan sinistuko dutenengatik ere, guztiak bat izan daitezela, zu aita nigan zauden eta ni zugan nagoen bezala. Hauek ere, gugan bat izan daitezela, munduak sinistezan zuk biak gauzula. Zuk eman didazun neintza, nik ahi eman diet, bat izan daitezen, gu bat geran bezala, ni ahiengan eta zunigan, batasun osora iritsi daitezen, eta honela munduak ezagutu dezan, zuk biak gauzula, eta maite izan dituzula, ni maite izan duzun bezala. Aita, hau da nire naia, zuk eman dizkidazunak, ni nagokeen tokian nerekin egotea. Nere aintza ikus dezaten, zuk niri emandako aintza, mundua izan baino lehenagotik maite izan duzulako. Aita zuzena, munduak etzaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut, eta hauek ere ezagutu zaituzten.
zuk biali dauzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere zuk niri didazu maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon dadin, jaunak esana. Gaurkoan, liturgian, ospatzen ari dira, Jesus betiereko apez gorena dira. Hau da, pentsatu behar dugu, apez bakarra Jesus Kristo dela. Bera dela, jagoikoaren, aitaren eta gure arteko bitartekari bakarra. Bera dela, egiazko jainko eta gizona. Bera dela, apeza, bera dela, biktima, bera dela, aldarea. Azken finean, Jesus Kristorengan pentsatu behar dugu, dagoela gure fedea, gure kristau bizitza eta gure baita ere apez izatea. Horregatik, gero, elizan, bereizten dira, bi apezgo klase. Apezgo ministeriala, esaten zaiena, hau da, ordenaren sakramentua hartu dugu, nola baitere, gero ospatzen duguna, edo praktikaren eramaten duguna. Sakramentua ospatuz, jangoikoaren hitza zabalduz, eta azken finean, Jesusek eskatutako eginkizun horiek eginez. Apez izatea, ez da beste inor baino gehiago, ez da gutxiago izatea, bakoitzak bere eginkizuna dauka kristau bizitzan, eta inor ez da gehiago edo hobea gauz bat delako, edo bestea delako, apeza delako, edo ez delako. Bakoitzak bere eginkizuna dauka, eta esan gehiagoak apezgoa dela, bokazio bat beste erozik bezala, baina hain zuzen ere, apezak Jesus Kristorengandik edo hartu dituela halako gauz batzuk beste emateko, beste zerbitzari izateko. Ez beste gainetik edo beste jauntxo edo pertsona importante bat izateko, baizik eta beste zerbitzurako jangoikoaren hitza nola baitere adieraztea eta sakramentuak ospatzea, eukaristia, bataioa, ezkontza, konfesioa, gaixoegiak horietenak ospatzea. Eta gero dago, esaten dena, apezgo ordinarioa. Denak apez baikera bataiotik. Bataioan, esaten zaigu, bilakatzen gara da apaiz, profeta eta errege. Denok horregatik kristau guztiok, bataiako guztiok, badegu apezgo hori eta kontutan eduki behar dugu, bihotzea eraman behar dugu, eta nola baitere, Jesusekin batera gure bihotza aitari eman behar diogu. Gure eguneroko eginkizunetan, gure nekeetan, gure pozetan, gure gorabera guztietan, eta oso bereziki Eukaristian parte hartzen dugunean, gure bihotza aldarean jarriz bezala, modu espiritual batean, jakoikoari eskaintzeko. Eta modu hortan, denokera apez. Gaurko egun honetan, gure begirada batez ere, Jesus Kristorenak jartzen dugu. Bera baita, lehen esan dela bezala, apez bakar betiereko eta gorena. Eta gaineko apez guztiok, bere apezgoaren partaide besterik ez gara. Eta egin ditzagun gaineko eskariak. Eskatuko dugu, apez guztien onde, apez ministerialak, eta bataiako guztiak ere, bere apezgoaren, esan dezake, jakitun izan daitezen. Eskadezaketu jaunari. Eta gure itakoren alde, gaurko ezasantuan berezik edo agertuko ditugu, Marikruz, Araua eta Lotxo Asarte, Luisen Bordako eta Arriako familiko itakoak, Pilar Garziarena, Mikaela Agirre, Emilio Zestau, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure aldetik ezaten eskadezaketu jaunari. Entzuna eta honak duentzez egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Jesus Jaun guztiz handia, gure emaitzak zure aurrera ekartzean eskatzen dizugu, hurbil gaitezela sakramentu honen bidez, idun berriaren bitarteko den Jesusegana, eta berritu dezagula, haren odol isurtze salbagarria, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jakoeko jaunari. Egokia bai eta zuzedu. Bidezko eta salbagarri, nonahi eta beti guzturi eskarrak eta jauna, aita guztiz santu, jango igual guztidun beti horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bere apostoluekin egindako azken jarrian, gurutzeko baliaren oroitzaten salbagarriak betiko irabuz izan, bere burua eskero zizun, pekatorik gabeko bidots eta opariak segindake zure gorespenerako. Sakramentu santu horrekin, janaritzen dituzu zure berenak, eta santu egiten mundu berean bizi diren historiko guztiak, zereberak argi ditzak eta maitasunerak bat egin. Beraz, sakramentu miragarriaren mailan datoz, zure maitasun gozoaren beteak, haintzan zure antzeko egin ditzan. Horregatik zeruko eta lurrekoek, kantu berriak abestuz adoratzen zaituzten, eta guk ere gero guztiekin batean, beti eta beti abestu dizugu. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zegoela, hori hartu, eta eskerrak eman ez ditu zuen eta bere ikasleei zien esanez.
hartza zuen eta jan guztiok ondatik, hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Era berean afaldukoak kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikastegi zien esanez, hartza zuen eta edan guztiok ondatik, hau nire ogoraren kalizatuak da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire horretari. Hau da, sinitsuenaren misterioa. Horregatik jauna zure serenaren heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure saretzari onartu dituzulako, eta manifestatzen duzugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango doa jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasunozka Frantzisko gure ira santuarekin, Frantzisko gure hartzelarekin eta bizgizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean batean gure zinbideak, bereziki Marie Cruz, Areibar eta Boltxo Lasarte, Luxemburgako eta Herriako familiko idagoak, Pilar Gartziarena, Mikael Agirre, Emilio Zestau, eta hildako guztiak ere argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak ezkiguaren guk guztiok betiko biziak iritsi dezagun. Jango ikoaren Maria Virginia Tomatsuarekin, San Jose, bere senaberekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure aieskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure serenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eikakatuko alduzten hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zenan, santu izan begin zure izena, etor begin zure erreinoa, egin begin zure gaia zeruan bezala horrean ere, emaikuz gaurreko ondako gogia, barkatu gure zorak, guk egin ez dut barkatzen dugu ezkero, eta ez guk entaldean, baina atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaikuzu bakea gure guretan,
Egin dezagun otoitz. Bizkor gaitzala jauna, eskaini eta hartu dugun eukaristia honek, zurekin maitasun etengabeaz bat eginik, beti iraungo duten zuaituak ditzagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santu